Kaixo, ongi etorri eskolako podcastera. Aho txiki kueto prez. Gaur, gauza divertigarri asko etxingo ditugu. Pesaudete? Lehenik eta behenk hauek dira asteko betebetetxeak. Maider, Jose Manuel, Samira, Hugo, Leia, Sayu, Ilenia. Zorionak, superondo pasa lagunak. Aste dagoaz, jarri musika, kipo. Mundu zabalonetan, apetx baten atzetik zabiltzate. Aurrean duzu itxaso zabala zeharkatuz, biharko eguna duzu helburu gero eta lausoakoa. Aurkitu bidea, bete zuen ametsa, itxasontzik ere zoazte denok, eta askatasuna da zuen bandera. Itxasoan da gure ametsa, itxasoan da gure etorkizuna, bidaia luzean mara. Kaixo gu Iraren Maia gara. Asteo bezalaz, podcastera ekarri ditugu aste honetako egun esanguratsuena. Lehen egun esanguratsua maiatzaren 25ean futbolaren eguna da. Badakizue Athletic, Barcelona edo Real Madrid baino lehenago sortu zela? Bigarren egun esanguratsua maiatzaren 27an igarabaren eguna da. Bazenek egiten igarabek eskua emanda egiten dutela lo? Hirugarren egun esanguratsua maiatzaren 28an hamburguesaren eguna da. Zein da zuen hamburguesa gustokoena? Laugarren egun esanguratsua maiatzaren 31an tabakoaren aurkako eguna ospatzen da. Ez baduzu osasuna galdu nahi, badakizu ez erre. Hirugarren mailako ikasleak mikroan. Labitik atera berri dugun asmakizun bat ekarri dizuegu. Ea aste honetan gai zareten asmatzeko sari buruz hitz egiten ari garen. Lucia Argala eta puntaduna naiz. Egurrez eta grafitoz eginda nago. Idazten eta marrasten ona naiz. Estutxe batean edo gelan nago, normalean. Zer da? Kuku laugarren mailaren txanda da orain. Guk pinpo saioa burutuko dugu. Podcastaren zati honetan eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langileen txismea jakiteko? Gaur gure pinpon saiora Sandra ekarri dugu. Galdera zaparra da. Badoa! Pon, Gure? eskolan. Izen osoa? Sandra Merino, Zein da zure lana eskolan? supergelako tutorea naiz. Eskolako lekurik gustokoena. Supergela dudarik gabe. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia. Plastika, Gutxien gustatzen zaizuna? ingelesa, Zenbat urte dara matxazu eskolan? bat bakarrik, hau da nire lehenengo urtea hemen. Liburu edo pelikula? Momentuaren arabera. Hondartza edo mendia? Hondartza, Txakurra edo katua? katua, Asteko egunik gustokoena. larun bata, Abesti gustokoena. lokaleko leiotik betizu taldearena. Ametxetako bidaia. Japon, Superpotere bat izango bazenu, denbora kontrolatzea. pilota pasa beste pertsona bati. Pilota pasatuko diot Mertxeri. Eskerrik asko, hurrengo podcastean erantzun gehiago izango dituzue. Bosgarren mailadatik astero bezala
Galdera zoroarekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera hau da. Zergatik lo egiten dugunean amesten dugu? Lo egiten dugunean amesten dugu gure garunak informazioa prozesatu, oroitzapenak finkatu eta emozioak kudeatu behar dituelako. Zientzialariek ziurtasun oso zergatia oraindik ez dakiten arren. Amets egitea burbuinaren funtzio mental eta osasunerako funtsezko mekanismoa dela uste dute. Eta aste honetako irabazlea 3. mailako Luzia da. Ongi etorri kueto neuzera, 6. mailakok aurreko asteko albisterik ezaguratzuena ekartzen dizuegu. Ondo informatue egon nahi baduzue ez ahaztu gure albistigeren jarraipena izenbestekoa dela. Ara, zertan dabil mundua? Kaixo Eleder, zer kontatuko diguzu gaur? Kaixo Afia, gaur LGTBIQ+ eko informazioa kontatuko dizut. Pasaden igandean maiatzean, 17an LGTBIko fobiaren aurkako nazioarteko egun nagusia ospatu zen Euskal Herrian. Hau ospatu eginda gaur egun oraindik dagoelako jendea kolektiboa onartzen ez duena. Hori dela eta Euskal Herriko udal eta elkarte gehienek sentsibilizazio kanpainak eta askotariko ekintzak antolatzen dituzte maiatzean zehar. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte. Podcastarekin amaitzeko top 10 atala jorratuko dugu. Azkenengo zati honetan 6. mailakon gustuko gauza desberdina aurkeztuko dizkiezuegu gaurkoan top 10 YouTube. 10. postuan Animalize, abentura asko bizi dituelako eta orain momentu pizkatxar batean dagoelako. 9. postuan Kapa, oso famatua eta Espainian gazteentzat oso divertigarria eta barregarria delako. 8. postuan Fernanfloo, fama asko irabazi duelako beladarekin eta legenda bat delako. 7. postuan Rubius, gamer oso on bat delako eta Espainiako youtuber famatuenetariko bat delako. 6. postuan The Gref, Espainian oso famatua eta ezaguna delako. 5. postuan Speed, mundu guztian oso ezaguna delako eta barre asko egiten duelako. 4. postuan El Txokas, legenda bat da baita oso famatua da eta Espainian jende askori gustatzen zaiolako. Orain, podioan sartzen gara. 3. postuan Auron Play sartu behar delako top honetan eta mundu youtuber famatuen netariko bat delako. 2. postuan Ibai Llanos, la velada antolatu du eta munduko famatuenetariko bat da Espainian. Eta lehenengo postuan Mr. Beast! Bere izenak esaten du guztia, the best da. Jende asko lagundu du. Duela gutxi antolatu du erronka famatu bat eta bere dirua erabiltzen du era egoki batean eta jendea beti ondo pasatzeko. Hemendik zaudete oraindik. Aprobetxatuko dugu bukatu baino lehen mezu txikitxo bat botatzeko. 4 hilabete pasatu dira, eta orain agur esateko unea heldu zaigu. Eskerrik asko podcastean parte hartu duzuen guztioi lan zoragarria egin duzue eta super gustura egon gara zuekin grabatzen. Honekin, ahotsik ikueto presten 2. denboraldia bukatu egiten da. Baina hurrengo urtean berriro bueltatuko gara gogo, musika, jolas eta elkarrizketa gehiagorekin. Udan berriro ere entzun nahi badituzue kapituluak badakizue YouTubeen eskuragarri dituzuela. Eta honen bestez, beti bezala, tiritara, tiritun, urrengoan berriro entzun, agur! Guztiok elkarrekin
Zuei aurre egin, tama pasar baten